Aurtengoan begira da, patronalak absentismoarekin ereiki duen gezurrean jarri dugu. Patronalaren erasoaldi berri baten aurrean gaude. Lan osasun eskubideak murriztu nahi dituzte, baja eskubideak murriztu nahi dituzte. Eta hori bi bideetatik egin nahi dute. Batetik, negoziazio kolektiboan. Negoziazio kolektiboan baja osagarriak kenduz edo soldata igoerak absentismoarekin lotuz. Eta bestetik, mutuei eskumen gehiago eman nahi zaie baja horiek kontrolatzeko. Guk oso argi esaten dugu, bajen arrazoietara joan nahi dugu, prebentzioan arreta jarri nahi dugu, lan baldintza duinak aldarrikatzen ditugu, eta oso argi esaten dugu baita ere. Negoziazio kolektiboan txantaiarik ez dugu onartuko, murrizketa berririk ez dugu onartuko, eta ezta ere ez dugu utziko mutuen bidez osasun sistema publikoa pribatizatzen.